Hori da, hori Aiora Renteriaren boza, esan genezake Doktor Deseoren abesti hain ezagun honen opera bertsioa ere entzun ahal izan duzuela, eta argiz TikToken sare sozial horretan izugarrizko ikustaldi piloa dituela. Tira, horixe Doktor Deseok bere saretan nabarmendu nahi izan duena, eta eskerrak eman noski baita jarraitzailei ere. Eta eskerrak ematen hasiko gara, pixkanaka bagoazelako, baina ahaztu gabe eta zea maiz ari bezala erabilita, goazen Usurbil aldera, Zumetaren murala gertu duen hain ezaguna den Usurbilgo enparantza horretara asteburu honetan azze jendetza bildu duen Aitzaga elkarteak 30 urteko ibilbidea, oztoporik etzaile falta izan, baina izue, bizirik eta osasuntsu segitzen dutela ospatzeko, zen olako festa antolatu duten. Esan da bezala, zean maiz ari bezala baliatuko dugu, eta bagoaz pixkanaka Aitzaga elkartearen ospakizunaren arira, goazen Usurbilgo plazara, eta esaztu, bihar ere bueltan izango gaituzuela, mila esker, beste behin ere, hor bestalen izateagatik, hau pasa. Datorren geltokian, kirola, isialdia eta natura uztartuko ditugu. Mugitu, abentura, ekimenaren bitartez. Gure landa eremuak dauzkan potentzialidadeak ikusi eta kirola gure bizitzan daukan garrantzia aztertuko dugu. Fruta, teilapea, trastelekua, erradiadorea, frigigailua, toalla, tabikea, robota. Euskaltelek FTTR dakarkizu, Fiber to the Room, munduko zuntzik aurreratuena gela bakoitzean. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Lehen sektorearentzat etorkizun duina izatea, hori da Euskal Herriko laborariek gaur errepidetara eramaten ari diren aldarri nagusia. Eskaera zerrenda luze badutela azaldu dute, talde tekniko batek egindakoa eta mobilizazioa deitu dutenen artean adostutakoa. Bitan laburbildu dituzte horiek denak. Inportatutako produktu gaineko kontrola handiagoa eta bertako produkzioa babesteko eta lehenesteko neurriak alde batetik eta sektoreak erabiltzen dituen energien zergak murriztea bestetik. Prefosta elkarteak salatu duenez pintada homofoboak agertu dira Atarratzeko Letrinket tabernan. Gunea kudeatzen duen Prefosta elkarteak azaldu duenez, sexu askatasunari eta LGTBIQ+ kolektiboko pertsonen eskubidei buruzko jardunaldia egin zuen apirilean bertan eta horrekin lotzen dute erasoa. Sheinbaum izango da Mexikoko presidente, Morena nazioa onbideratzeko mugimenduaren hautagaiak irabazi ditu presidentetzarako hauteskundeak botoen 60% inguru lortuta. Jokin Altunak bere ibilbideko 9. txapela irabazi du buruz buruko 3. Bilbon jokatutako finalean Unai Laso 2 eta 5 mendean hartu da. Ona astelehen honetako efemeridea, gaur duela 55 urte, Tuteran Guardia Zibil batek Gladys del Estal ekintzaile ekologista hil zuen.
Auzoko karriketan paperezko mila eguzki kalai begiratzen induten naiz eta triste egon. Ekainak iruko izotza, biharamuneko bihotza, bizia egin zizuten motza, azida zuaitzean ostotza, parke kolore derrenari entzun diot gaur zure ahotsa. Ongi etorri guztioi, eguneko argazkiari helduz hasiko dugu gaurko gaueko albistegia izan ere Euskal Herriko laborariek biriatuko muga itxi dute garraio astunarentzat. Mobilizazioen bidez lehen sektoreentzat etorkizun duina eskatzen dute. Biriatuko muga blokeatuz egiten ari dira protesta esan bezala joan den martxoan antzera. Ekonomia gaiei helduz, Euskal Herriko makina erremintaren sektorea puntako teknologia eskatzen duen makina handietan eta soluzio konplexutan espezializatu da azken urteetan. Makina erremintaren sektorea gertutik ezagutzeko makina erremintaren 2 urteko azokak kateak ireki ditu beste behin Barakaldoko beke erakustazokan. Makina erramintaren 2 urteko azokak astelen honetan ekainak 3 dituelarik zabalduko ditu ateak Barakaldoko bek erakustazokan. Industriaren etorkizuna izango diren ezagutza, teknologia eta aukera berriak gerturatzeko asmoz. Ostiralera arte 29 herrialdetatik etorretako 1500 enpresa baino gehiagok euren nobedadeak, produktuak eta zerbitzuak erakutsiko dituzte bekeko azokarik handienean. Isake Agurbide IMH kampuseko zuzendari gerentaren hitzetan, azken urteetan salto handi asko eman dira sektorean, fabrikazio prozesuetan sortzen diren premia gero eta konplexuagoei erantzunak eman ahal izateko. Horretaz gain gehitu duen makinen eta prozesuen automatizazio, digitalizazio eta robotizazioa ez direla etorkizuna, bertan baita daudeia da. Aldatzen dago makina erramenta ez, prozesuak gero eta autonomoak dira eta eragin handi bat izaten ari da makinak konektatuta egotia. Monitorizatzea eta hauen erroriak, edo eman ditzaketen erroriak ahalik eta azkarren identifikatzea eta hauen gain eragitea, pixkat hori bilatzen. Egurbideren arabera, Euskal Herriko arlo honetako enpresak pieza handietan eta balio erantzia duten soluzio konplexuetan espezializatu dira. Sektore konkretu batzuei erantzunak emateko prestatu baitira, eolikoari edota aeronautikoari esate baterako. Euskal enpresa askok inbertsio handiak egin dituzte teknologia horietan.
eta IMH Campus Zentroa besteak beste horiek trebatzen espezializatu da. Epe labur eta ertaineko erronka aurrerapen horietan sakontzea eta sektore osora zabaltzea helburu izanik. Teknologiaren aurrerapenetara egokitzeko etengabeko trebakuntza derrigorrezkoa izango dela barneratzen hasi beharra daukagu. Zubietako erraustegian toxikoen kontzentrazio maila modu kezkagarrian handitu dela jakinarazi du Toxico Watch Fundazioak. Udane Arbeo, konta iguzu gehiago. Zubietako erraustegi honetara egunero Gipuzkoako 300 tona hondakin heltzen dira 80 kamioietan, zenbait prozesuren ostean hainbat erabilera ematen dizkiote hondakin horiei eta Oian Sagastu ingeniariak azaldu digu nola tratatzen dituzten. Hemen gaude, kasu honetan CMG batean, Gipuzkoako ingurumen gunean, lehenengo fasean, hemen jasotzen dugu bakarrik errefusia, Gipuzko osoko errefus guztia. Hona etortzen da gauero, 70 bat kamioi iristen dira, hori inguruko mankomunitateko bilketakoak, hiri hondakin edo etxetako errefusak esango dugu. Gainera, egunean zehar ere bai, gure transferentzi estazioetatik, gure kamioi propioak etortzen dira, urrunen dauden mankomunitatetik ekartzen dugun errefusa. Eta, baita ere, garbigunetako erretxazoak, edo voluminozoen erretxazoak, edo bide garbiketakoak ere bai egunez etortzen dira. Gehiena, 80% hiri hondakina da, etxetakoa, eta hori pretratamendu batera pasatzen da. Retratamendu horretan zenbait etxetan ondo sailkatu ez dena eta oraindik birziklagarria dena berreskuratzen saiatzen dira, eta birziklatzera bidaltzen dute ostean. Plantara iristen den hondakinetik 95% errefusa da, eta gainontzeko 5% bereiztea lortzen dute. Material horiek paketatu eta tratamendu instalazio egokietara bidaltzen dituzte. Plastikoak adibidez, ontziak bereizteko legazpiko plantara. Honela birziklapen tasa hobetza lortzen dute, Gipuzkoako tasa 60% izateraino. Oraindik ere saiatzen gea 5-6 hori reskatatzen eta birziklatzera bidaltzen. Eta ondoren, gainontzeko 85, 84, guretzat da gure erregaia edo konbustiblea esaten dioguna, hau da prestatzen dugu, errekuntza ahalik eta efektiboena izaten, erraustegian, eta hortarako biolehortze bat egiten zaio, prozesu natural bat, azken finean materia organikoaren fermentazioa eraginez eta airea insuflatuz modu egoki batean, azken finean konpostatze erraldoi bat izango baliz bezala, materia degradatzearekin batera prozesu exodermikoa denez, beroa sortzen du, bero horrek evaporazio bat generatzen du eta orduan botere kalorifikoa igotzen zaio guretzat erregaia den errefusio horri, ezta? Eta hori valorizazio plantan erabiltzen da erregai bezala, erregai bakarra, errefusia bera. Errefusia tratatzeko instalazio honek eskatzen diren arauak betetzen baditu ere kutsadura iturri da, eta herritar batzuk kezkatuta daude, Arkaitzerrekan airen eta inguruko lurretan agertu izan den kutsadura medio. Nik hori ez dut ikusten, ez dakit zer erantzun herritarren kezka, azkenean norbera errespetagarria ze kezkak dituen eta jendeak zer pentsatu dezaken dena errespetagarria da, baina ez dakit, hemen behintzat ez dugu ikusten inolako kutsadurari sortzen denik, eta gero emisioen kontuetan ere ikusi da ez da zer parametro ditugun, ze teknologia jarrita dagoen, ze garantiak esango dugu ditugun emisioien azpitik, oso azpitik emititzeko. Eta kezkak ulergarria dira, baina ez dakit, lasaitasun puntu bat ere bai, ni ez naiz ez dakit agian hortan egokiena, baina guk ez dugu ikusten horlako kezka arrazoirik. Europar Parlamenturako bozen kanpaina azken txanpan sartu da, adi alderdien asteburuko mezuei. Igandean izango dira Europako Parlamentua hautatzeko hauteskundeak. Kanpaina hortaz azken txanpan sartu da, eta alderdiek bozkak eskatzeko azkeneko saiakerei ekin diete. EAJ Euskadiren ahotsa Bruselara eraman duela baieztatu dute alderdiaren ordezkariek asteburuan Agurainen egindako ekitaldian.
Etorkizuna jokoan dagoela eta ahots hori mantentzeko beharra azpimarratu du Euskadi Buru Batzarraren presidente Andoni Ortuzarrek. Ahots horrekin besteak beste, Europar funtsak Euskaditik kudeatu behar direla defendatuko duela baieztatu du Oiane Agirregoitiak, alderdiaren zerrendaburuak. Ikusten ari da gainontzeko alderdiko politikoei funtsek ez zaiela ezebezazola. Ez daude horretara, Eskerrak Eusko Alderdi Jeltzalea honetaz kezkatzen dela. Euskadiko lehen sektorearentzat, gure baserriarentzat, nekazari, abeltzain eta arrantzalentzat ere. Eusko Alderdi Jeltzaleak orain arte bezala jarraituko du zuek guztiak defendatzen. Hemen eta han. Europa aldatzeko tresna bezala aurkeztu du bere burua Euskal Herria Bilduk. Iruñan izan da asteburuan koalizioaren zerrendaburua den Fernando Barrena. Nafarroak gauzak aldatu daitezkela erakusten duela baieztatu du. Azkeneko urteetan UPN gobernutik kanpo egoteko Bildu ezinbestekoa izan dela gogoraraziz. Baita Iruñeko gobernutik politika ezkertiarrak hartu dituztela ere. Zentzu berean, joera militarista bultzatzen ari duten eskuina eta ultraeskuina gelditzeko lanean arituko direla adierazi du Barrenak. Egungo Europa ez dela guk nahi dugun Europa, hori horrela da, baina bizitzanetako gauza guztietan bezala aukera daukagu etxean geratu gauzak horrelaxe jarraitu daitezen, edo aktiboak izan eta aldaketak eragin. Denon esku dagoela ultraeskuinari egalak moztea zuebaki handia antolatuz Euskal Herria Bilduren inguruan. Ongizatearen estatuarekin amaitu nahi dutenei aurre egiteko alderdi sozialista indartsua behar dela aldarrikatu dute asteburuan PSeko ordezkariek. Eskubide sozialetan emandako aurrera pausoak defendatzeko PSOE bozkatzeko eskatu du Eneko Anduezak, Euskal Sozialisten idazkari nagusiak. Kalitatezko enplegua eta lan baldintza duinak bermatuko dituzten neurriak aurkeztuko dituela baieztatu du Idoia Mendia alderdiaren hautagaiak, Europa sozial eta aurrerakoi baten defentsan. Europan indartsuagoak izan behar dugu hauteskundeetan tinko erantzunez eta gure bultzadarekin eraiki ditugun aurrerapen sozialak defendatzeko. Europa gehiago, zaintza gehiagorekin, eskubide gehiagorekin, aurrerapen gehiagorekin eta bake gehiagorekin. Hori baita gure ekonomiak eta gure gizarteak behar duena. Espainiar estatuaren baitan aliantza errepublikanoa eraiki ahal izateko, Podemos paper hegemonikoa berreskuratu behar duela baieztatu du Pablo Iglesiasek Bilbon egindako ekitaldian. Erabakitzeko eskubidea eta eskubide sozialen aldeko borroka estatuaren markoan eman behar dela baieztatu du, eta noizbait Bilduri botoa eman diotenen babesa eskatu du. Ultraeskuina eta eskuina oso indartsu dago, eta horregatik oso garrantzitsua da Podemos indartsua egotea. Quiero pedir hoy a la gente que ha votado Bildu en otros procesos electorales que ayuden a que Irene Montero llegue con todos los diputados posibles al Parlamento Europeo. Hace falta que Podemos vuelva a hegemonizar esa izquierda estatal para construir una alianza republicana. Ekainaren 7 arte luzatuko dira Europako hauteskundetarako kanpaina. Bozketak hilaren 9 izango dira. Europarrek 720 ordezkari hautatuko dituzte orduan. Horietatik 71 Espainiar estatuaren barruti bakarretik aterako dira, eta 81 Frantziar estatuaren barrutitik. Arnaldo Otegia Bilduko koordinatzaile nagusiak agerraldia egin du gaur Donostian, eskuin muturraren aurrean akordio zabalak eta gutxieneko programak eskatu ditu Otegik. Euskal Herriak, gure ustez, Euskal Nazioak, ongi ikasita ditu historiaren irakaspenak. Eta zentzu horretan, garaiaretara bueltatuz ere, uste dugu Euskal Herria Bilduk gauza bat ikasi duela eta praktikat jarri duela koherenteki. Eta da, eskuin muturra atea jotzen duenean, fronte zabalak eta gutxieneko programak. Sektarismo gutxi eta eskuzabaltasun asko. Eta guk uste dugu hori dela fasistei eta autoritariei aurre egiteko errezetarik hoberena. Beraz, beratzean, berriz ere Euskal Herriak beste kolore batez margotuko du bere herria. Euskal Herria Gernikaren herria da, gu Gernikaren seme alaba gera. Eta ekainan beratzean, Gernika berri bat margotu behar dugu. Herritarra, arte politikoaz josita, Euskal Herriari, munduari eta Europari esateko gu bakearen aldekoa garela, gu antifasista garela, gu independentista garela, ez ere frogatuko dugula, beste margo horren bidez,
Euskal Herria ezberdina dela, eta beraz, berriz ere frogatuko dugu nazio honek beste era batetara erantzuten diola erronka historikoei. Eta beraz nazio hau ezberdina dela. Ez besteak baino hobeagoa ero txarragoa ezberdina baizik. Europako Parlamentuko diputatuak hautatuko dituzte datozen ekainaren 9 hauteskundeetan. Europako Batasunaren egitura korapilatxua da eta norrobe gaia hitz egiteko Bruselan Europar Batasuneko proiektuen berri ematen duen Jon Larratxea, kazetaria. Baino ongi etorri, Jon. Arratsaldeon. Hasteko, nolako giroa dago Bruselan? Gioneko politizatua ze gainera, justo Belgikan, igande honetan, Europako hauteskundeak eta hauteskunde federalak izango ditugu, hau da, Belgikarrek euren lehendakariare aukeratuko dute igande honetan, eta gainera, justu ere Bruselan, Belgikan barkatu, azkeneko 6 hilabetetan, Belgikak Europako Kontseiluko lehendakaritza eduki du, orduan ia urtarriletik gabiltza kasik etengabeko kanpaina batean, eta azkeneko hilabetean ja kaletan ikusten aldira hautagaien aurpegiak une oro. Igandean hauteskunde federala daude Belgikan baita ere, orduan giroa pilpilean egongo da ziur aski. Oraingo honetan bestalde 450 milioi Europar inguru daude deituta bozkatzera Europako Parlamenturako hauteskundetan. Herritar askok pixkat urruneko kontua beritz bezala ikusten dituzte hauteskunde hauek. Naiz eta hauteskunde hauen bitartez erabaki garrantzitsuak hartuko diren, ezta? Bai, azken finean hartu behar da kontutan, normalean Bruselan hartzen diren erabakietan, hor daudela gero estatutan ezarriko diren legeak, adibidez, 2022an, datua pixketan zan dut, baina onartutako legeen eguneko 58 Bruselan zuen, edo Bruselatik eman ziren legetatik, edo onartu ziren legetatik sortu ziren, eta normala da, jendeak pixkate urrun ikuste hauteskunde hauek, azken finean Europar Batasuna eta horren inguruan dauden estamentuak nahiko korapilatsuak direlako, ez dira errezak ulertzeko, eta normala da puntu batean jendeak pixkat urrun ikustea politika hauek, baina ere jendeak kontutan hartzea, normalean Europan gero onartuko diren legeen oinarriak ditugula, eta oso garrantzitsua dela ere, kasu honetan gure ahotsa erakustea eta gure boza ematea. Makineria korapilatxua da zalantzari gabe Europar Parlamentua. Hau kontuan izan da, zer da eurodiputatu eta parlamentuak hauteskundeen ondoren egin beharko dutena? Europarlamentariek bi zeregin nagusi izango dituzte, lehenik eta behin ikusi beharko da zein familia politikotan bukatuko dituzten eurodiputatu hauek, ze azken finean Europako Parlamentuan ez ditugu alderdi nazionalak, baizik eta alderdi nazional horiek talde politikoetara lotzen dira, gehien bat harmonia moduko bat egoteko, bestela agian ez dakit maila nazionalean, agian 60 alderdi politiko aterako dira, eta azken finean prozesu horiek erresago izateko talde politiko hauek daude, orduan lehenik eta behin ikusi beharko da alderdiak ze talde politikoetara joaten diren, eta gero parlamentariek Europako batzordeko lehendakaria aukeratu beharko dute, hau pixkat nahiko fit eta gaizki erranda Europako Batasuneko lehendakari modukoa izango litzateke, adibidez azkeneko 5 urte hauetan Ursula von der Leyen izan da Europako batzordeko lehendakaria, eta parlamentariek batzordeko lehendakaria aukeratu beharko dute bertze behin hauteskundeak igarota. 720 eurodiputatuk osatuko dute Europako Parlamentua, aurreko legegintzaldian baino 15 gehiagok. Herrialde guztiek ez dute hautetsi kopuru bera bidaltzen ala ere, ezta? Nola erabakitzen da hau? Erabaki nahiko simple da, azken finean, estatu bakoitzaren biztanleen arabera erabakitzen delakoz, bakarrik bi arau moduko badira, eurodiputatu gehiengoa 86an dago, Alemaniak aukeratuko ditu 96 eurodiputatu, eta gero bestaldetik gutxiengoa 6 eurodiputatutan dago, Zipre, Luxemburgo eta Maltak aukeratuko dituzte 6 eurodiputatu, gehien bat gutxiengo ordezkaritza bat edukitzeko parlamentuan, baina azken finean erran bezala,
estatu bakoitzak duen biztanleen arabera erabakitzen dira numero horiek. Hau kontuan izan da, Euskal Herritik 6 diputatu baino gehiago bidaliko dira, ezta? Bai, ikusi beharko da aurtengoan ez, legaldi honetan zenbat izango diren, azkeneko legaldian 8 eurodiputatu egon ziren Bruselan hemen, Euskal Herritik etorrita, eta pixkat listak ikusita eta inkestak ikusita baliteke 6 bat egotea bertze bin hemen Bruselan, baina hau ez dugu 100% jakinen, hemendik aste batera arte behin betiko emaitzak edukitzean. Ikusi beharko dugu, gainera aurrez esan bezala fase desberdinak ditu eta ikusi beharko da. Hauteskunde kanpainari begira jarriz, ultraeskuinaren balizko gorakada nabarmendu dezakegula esango zenuke edo... Bai, azkenean, fenomeno global bat izan azkeneko hamarkadan eta inkesta guztiak diote ultraeskuinak gorakada handia izango duela hauteskunde hauetan. Eta ikusi beharko da, zen izango den bere eragina, zenbat eurodiputatu eskuartuko dituen ontakoan, eta nola gorakada honek eragin ezten alduen Europako politiketan. Jada, ikusi dugu legealdi honen bukaeran, bereziki alderdi demokrata kristauetik eman diren proposamenak bira hori ultraeskuin erantzi izan dutela, eta ikusi beharko da behin jakinda zen izango den alderdi ultraeskuindarren egitazko indarra legealdi honetan, ikusi beharko da zein izango den bere eragina Europako politiketan, baina inkesta guztiek eta ere maila nazionalean izandako hauteskundek diote ultraeskuinaren gorakada izango dugula baita ere Bruselako parlamentuan. Zuk ere nabari duzu kazetari bezala hau Bruselatik? Bai, gainera justu ere Belgikan izango ditugun hauteskunde hauetan maila federalean ere badirudi hauteskunden irabazlea bertze ultraeskuindako alderdi bat izango dela, eta hau ere somatu da kazetari bezala bereziki Europar Batasunak tratatu dituen gaien arabera, bereziki migrazioa eta aldaketa klimatikoa sustatzen dituzten neurriak izan dira azkeneko hilabetetan pixkat izarrak edo kazetaren artean, hor hasi delakoz ikusten lehenago aipatu duten ultraeskuinerantz hasi den ematen bira Europako politiketan. Eragina izango dute politika hauek, ziurrenik, Euskaldun guztioi, Europar guztioi, hauteskunde kanpainari begira, amaiera heltzen ari da, zer nabarmenduko zenuke Europa mailan eta Euskal Herriari begira? Europa mailan nabarmenduko nuke, kanpaina honetan baino, adi egon beharko garela hurrengo asteetan. Hemen Europar Parlamentuan alderdi ultraeskuindarrak bi taldeetan dodelakoz banatuta, azkeneko astetan zenbat gatazka eta barne gatazka egon dira talde hauen artean, eta ikusi beharko da kanpaina behin bukatuta, hauteskundeak behin edukita, seguru aski da badakigulakoz zegorakada izango den ultraeskuindarren artean, ikusi beharko dira horko ikamikak, ea zenolako eragina duten parlamentuaren egituran, eta uste dute Euskal Herrian kanpainan zentratuta egiten alden gadaren nagusiena izango litzatekeela ikustea, ea duela 2 hilabete ikusi genituen tendentziak ea segitzen duen, eta ikusi gehien bat ea EH Bilduren gorakada bat izango dugun are handiagoa, ikusi beharko da ere EAJaren emaitzak zeintzuk izango diren, eta uste dut gehien bat tendentziak ikusteko froga izango dela Euskal Herria mailan. Ikusi beharko da, Euskal Autonomia Erkidegoko emaitzak errepikatzen diren edo ez, azkenik bada azpimarratuneko zenuken beste punturik? Ez, gehien bat aipatu duten puntu hori ikusi beharko da zer nolako barne gatazkak garatzen diren bi talde ultraeskuindarren artean, gero ere adegon barko gara ea von der Leyenek lortzen duen lehendakaritza, azkeneko legealdian soilik 9 botoengatik lortu zuelako lehendakaritza, eta kasu honetan dirudi parlamentuak
parlamentuan ez duela izango horrelako laguntzarik, ez duela izango hainbertze diputaturik, orduan ere adi egon barko gara negoziazio horietara, behin hauteskundea bukatuta, eta gehien bat deialdia egin jendeak igandean bere boza emateko, eta aldenean gure nahia bozetan eta emaitzetan islatzeko. Emaitzei adi egongo gara orduan, datozen Europako Parlamenturako hauteskunden inguruko zalantzak argituta, eskerrak ematea besterik ez zaigu falta. Mila esker Jon Larratxea, Europar Parlamentuko lana gertutik ezagutara aztearren. Mila esker zuei. Joan den ostegunean egindako osoko bilkuran Plentziako udalak Euskal Errepublikako kide izendatu zuen bere burua. Mozioa bultzatu duen eragileak 100 mugimenduak historikotzat jo du adierazpena eta bide emankor baten lehenengo harria izatea nahi du. Horregatik lanari ekingo dio datozen asteetan udalerri gehiagok bat egin dezaten adierazpen horrekin eta herritarrei ere euren burua Euskal Errepublikako herritartzat jotzeko aukera irekiko die. Argian eta sinplean, Plentzia autodeterminatu da. Zorionak. Eskari konkretua egiten diegu herritar, eragile, sindikatu eta alderdiei. Lagundu diezagutela Euskal Herriko udal guztietan mozio hau aurkezten eta aurrera eramaten. Aldeko botoak, kontrakoak, abstentziak. Denon bizitzak erdigunean plataformak beste urrats bat gehiago egingo du zaintza sistema publiko komunitarioa eraikitzeko bidean eta urriaren 5ean zaintzaren herria sortuko dute Bilbon. Zaintzaren herria imaginatzen eta eraikitzera goaz. Inoiz baino argiago baitago haien eredua, instituzioen eta zaintzaren patronalarena negozioen hiria dela. Gure bizitetarako eraiki duten eredu kapitalista, neoliberal eta patriarkal honen aurrean, negozioen hiri horren aurrean, guk zaintzaren herria eraikiko dugu. Egun osoko egitaragua prestatzen ari gara, zaintzaren inguruan eztabaidatzeko, sistema publiko komunitarioa definitzeko, zaintzaren kulturara hurbiltzeko, gure mugimendua indartzen jarraitzeko eta ondo pasatzeko. Prozesuan parte hartzera gonbidatu nahi zaituztego herritar guztiak, baita urriaren 5ean etortzera ere. Bilboko erdigune hartuko dugu. Kalera aterako gara berriro, elkarrekin. Ospatu egingo dugu orain arte egindakoa, eta hemendik aurrerakoa eraikitzen hasiko gara. Zainduko duen Bilbo. Euskal Herriko neska gazteak sarea sortu zenetik 8 urte beteko dira laster eta bidean eman dituzten eztabaidek eta egunerokoak izena eta izana aldatzera eraman ditu. Euskal Herriko gazte feministak izena hartuko du aurrerantzean subjektu politikoa aldatzea erabaki dutelako. Beraz, hemen gaudenok, gure sarea osatzen dugunok, ez gaitu elkartzen neska izateak. Norbera sentitzen den horrek baino, patriarkatuagatik zapalduak izateak eta bere aurka egiteak elkartzen gaitu. Proiektu politikoak, sistema iraultzeko eta berri bat eraikitzeko nahiak eta konpromisoak. Finean, feminista izateak elkartzen gaitu.
Nafarroako Auzitegiko bigarren atalak 12 urte eta 9 hilabeteko kartzela ezarri dio eta 18 urteko gizon bati emazteari tratu txarrak emateagatik eta 2 aldiz bortxatzeagatik 2018an. Auzitegiak 6 urteko kartzela zigorra ezarri dio bortxaketa bakoitzagatik, urtebetekoa ohiko tratu txarrengatik eta 9 hilabetekoa ezohiko tratu txarrengatik. Emakumeak uko egin dio kalte ordainari. Akusatua ezingo da ez harekin harremanetan jarri, ez harengatik 300 metro baino gertuago egon. Kanboko emakume batek salatu du 3 gizonek taldean bortxatu dutela larunbat gauean arma batekin mehatxaturik. Kapretonen gertatuko litzateke bortxaketa gaualdi baten ondotik emakumeak salatu duenez. Nazioarteko gatazkei begira Palestinako genozidioa mendebaldearen konplizitatea salatu dute Iruñean. Iruñean, Gasteizen eta Bilbon Palestinarekin elkartasuna plataformak deituta elkarretaratzeak egin dituzte Rafako sarraskiaren aurrean elkartasuna adierazi eta sionismoarekiko konplizitateak salatzeko. Iruñean, Carlos Hirugarrena etorbidean bildu dira, gobernu delegaritzaren parean. Gobernu Espainiarrak Israelekin mantentzen dituen harremanak salatu dute bereziki. Hemen gaude salatzeko Israelek Palestinaren aurkako erasoekin aurrera jarraitzen ari duela, azken egunetan Rafako sarraskiak argi erakutsi du hori, eta salatzeko bereziki hori egiten duela mendebaldeko enpresa, gobernu eta agente ezberdinen erabateko kolaborazio eta konplizitatea duelako. Gobernu Espainiarraren aurrean gaude, Gobernu Espainiarrak bere horretan mantendu ditu Israelekiko harreman guztiak, maila guztietara, ekonomikoa, politikoa, armen salerosketan eta bar, eta gainera saiatzen da hau eskutatzen mugimendu simbolekoekin, adibidez Palestinako estatuari berriki egin dion errekonozimenduarekin. Palestina osoaren deskolonizazioa aldarrikatu dute. Hortaz, honek suposatuko lukeen Israelgo egitura kolonialaren eta bere aparatu militarraren desegitea eskatu dute. Nazioarteko zigor auzitegiak egindako azkeneko epaia salatu dute ere. Epai honetan eskatzen da Israelgo 2 ministroren eta Palestinar erresistentziako 3 kideren aurkako atxilotze aginduak egon daitezela, eta horrek gatazka desitxuratu egiten du alde batetik, arazoa ez direlako norbanakoak, arazoa Israelen izaera kolonialista da, eta gainera bestetik Palestinar erresistentzia kriminalizatzen du, eta hori ezin dugu onartu. Beraz, adierazi dutenez, 2 mugimendu hauek Palestinako genozidioa gelditzeko eta Israelen okupazio, kolonialismo eta apartheida amaitzeko baliogabeak izateaz gain, Israelen existentzia legitimatu eta indartzen dute. Palestinar erresistentzia kriminalizatzearekin batera. Palestinarekiko elkartasun ekimenekin segiz, kirol asteburua antolatu dute Nafarroan. Palestinako Jala Nafarroako kirol batzordeak asteburuan kanpaina bat abiatu du Palestinako herriari elkartasuna adierazteko eta Israel gaitzesteko, Palestinan egiten ari den genozidio bortitzagatik. Horretarako Atarrabian, Antsoainen eta Igandean Labriteko frontoian kirol asteburua ospatu dute. Osasunari, emakumeari eta kirolari buruzko hitzaldi bat, fitness maratoi bat eta pilota txapelketa bat egon dira Labriten. Bertan, paleta gomazko txapeldun nafarrek parte hartu zuten, pilotako emakume profesionalen eskupilota eta pilotako jokalari hoien arteko partida izan ziren. Al-Adwa ospitalerako eta alargunekin eta seme-alabekin lan egiten duen Palestinako emakumeen komiteen batasunerako dirua biltzeko. Pilotariek ere Palestinarekin bat egin izan nahi dute. Ikaragarri da Palestinan gertatzen nahi dena, Israelen eskutik, genozidio bada azken finean, eta gure aletxoa jarri nahi du hori bukatzeko, eta oso garrantzitsuek gaur hemen moixe ez, gizonezkoekin batea emakume pilotari profesionalak egotea, eta guk behintzat honekin gure aletxoa jarri nahi du ez. Eta gaur Labriten rebindikatu nahi dugu Palestinar kirolariaren aldeko rebindikazioa ez. 150 kirolari baino gehiago hil dira, beste hainbat desagertuta, mutilatuta, polideportiboak, kanpofulak, danak izorratuta egon dira. Eta hemendik estatuari egin arazi nahi dugu gure aldetikan
hau gelditu ezatela ja. Beraz, Nafarroako kirolariek Gazako su-etena eta Palestinako genozidioaren amaierarekin bat egin dute. Tantaz-tanta Euskal Eskola Publikoaren aldeko aldarria urte osoan joan da Ordizia bustitzen, publikoa aido lelopean, zirimiria uolde bilakatu zen atzo, orduan ospatu baitzuten urte osoko lana biribiltzeko jaia. Guztira, ia 10.000 lagun elkartu ziren Ordizian Euskal Eskola Publikoaren alde. Jaia lehertu da asteburuan Ordizian Euskal Eskola Publikoaren jaia. Publikotasuna, aniztasuna eta euskara indartu dituzte publikoa aido lelopean. Publikoa ari du gaur Ordizian. Publikoa ari du egunero gure ikastetxeetan eta publikoa aritzea nahi dugu Euskal Herriko txoko guztietan. Ordizian da Euskal Herrian publikoa aido. Xirimiria bezala aido, dena blaitzen do, gure lurra ureztatzen do eta kolore ugaritako lora eta zuaitzak sortzen ditu. Aurrera begira hainbat erronka dituzte eigen, publikotasun eta euskara indartza besteak beste. Eta hildo horretan Ordiziako Urdan eta Eskolako ikasleen guraso elkarteak politika eta neurri ausartak eskatu dizkie ordezkariei. Orekara bideratuko dituzten politikak, erabakiak eta tresnak. Modu eraikitzarrian jorratzeko eta denok aberastuta hazteko politika egokiak behar ditugu. Erabaki ausartak eta baliabideak. Larun batean hasi zen Euskal Eskola Publikoaren jaiaren egitaraua Goitiberekin, txarangarekin eta kontzertuekin. Dena den jaia handia igandean ospatu zuten 4 gunetan banatuz. Plaza Nagusian, Barrena Parkean, Pilotalekuan Zinarboledan eta Jose Miguel Barandiaren plazan. Hori ez gain kaleko jarduerak ere prestatu zituzten. Puzgarriak, jolasak, batukada, kontzertuak, pirritx porrotxe mari mototxe eta gehiago izan da Ordizian. Eta gerturatu direnak ez dira gutxiagorako. Antolatzaien arabera 10.000 lagun elkartu dira asteburuan Euskal Eskola Publikoaren jaian. Ordiziako Urdan eta Eskolak eta ikasleen guraso elkarteak izugarrizko lana egin dute 31. edizioa antolatzen. Eta lekukoa orain Urduñako eskolari pasa diote. Gora aniztasuna, gora publikotasuna, gora Euskal Eskola Publikoa. Euskal Eskola Publikoen jaia ospatzen ari dira Ordizian, publikotasuna, aniztasuna, euskara eta kohesioa batu dituzte gaurkoan. Eta, gaurko helburua da eskola publikoa aldarrikatzea. Aldarrikatzea eskola publikoa izan behar dela hezkuntza sistemaren ardatza, eskola publikoa delako guztiona eta guztiontzako. Hildo horretan egik zenbait erronka ditu aurretik. Lehenengo da behin komunitateak indartzea, ez? Azkenean guk ulertzen dugu eskola publikoa komunitatean oinarritutako eskola bezala, ez kanpotikan datorren arauen bidez arautua, baizik eta eskola publikoa bertakoak egiten dutela. Horretarako importantea da komunikatea indartzea, informazioa izatea komunitatea, komunikazioa izatea eta elkarlana. Saretzea baita, ez? Eskola publikoen arteko sarea, elkarrengandik ikasteko, ez? Eta gero baita ere, esan duguna da, lortu dugu, ez? Eskola publikoa eredukoa izatea bere osotasuna, baina argi dago euskara maila hobetu behar dela, ez? Oraindik ere hobetu behar dagoela euskara maila. Eta behar duguna da azken finean, baliabideak izatea eskola publikoak ikasle guztiei kalitatezko hezkuntza emateko. Euskal Eskola Publikoen 31. jaia ospatzeaz gain Ordiziako Urdan eta Eskolaren 50. urteurrena ospatzen ari dira. 50 urte bete ditugula eta 50 urte hauetan eskola publikoaren defentsan aritu garela, baita ere aniztasuna modu aberasgarri eta eraikitzailean lantzen eta eskola publikoaren defentsan. Azkenean, gure eskolak irudikatzen dago Ordizin dagoena aberastasuna, aniztasuna egon zana ondala 50 urte bere sorreran eta gaur egun dagoena bai, ez? Eta pixkat urtiak daramatzagu bai festa honen bidez bila eta baita ere gobernu eta gokien administrazio publikoei hemengo herriko desoreka larriei erantzun bat emateko, ez? Orduan, guretzako hau da festa egun oso importante bat, hunkigarria, hasieratik bukaeraraino, eta bereziki da aldarrikapenez betetako hori, jatsan ezina da, oso herriko kohesio aniztasun eta euskalduntasuna da jokoan eta eskatzen diogu benetan administrazio publikoa dagokien neurri ausartak eta eraginkorrak hartzea.
Hezkuntzatik ingurumen gaietara, Araba Bizirik, Kuaga eta Bionekazaritzak deituta manifestazioa egin zuten Gasteizen larun batean makroproiektu energetikoen arriskuak salatzeko. Arabar landa eremuko biztanleek energia berriztagarria sortu nahi duten enpresen aldetik jasaten ari duten jazarpena salatu dute asteburuan Kuaga, Bionekazaritza eta Araba Bizirik elkarteek. 100 pertsona eta hainbat traktorek Gasteizko kaleak hartu zituzten larun batean egindako manifestazioan. Makroproiektu hauen etengabeko jarioa gelditzea aldarrikatzeko. Lehenengo sektorea eta landa eremuaren bizimodua arriskuan daudela baieztatu dute. Proiektu hauek mozorro ekologista batekin aurkezten badira ere, enpresa handien mesedetan garatzen ari direla salatu dute. Gauzak horrela, proiektuak geldiaraztea aldarrikatu dute. Nekazaritza lur erabilgarriak plan horietatik kanpo geratzea eskatu dute eta zentzu berean plaka fotovoltaikoak eraikinen teilatuetara eramatea aldarrikatu dute. Erakunde publikoen jarrera ere kritikatu dute. Arabako Foru Aldundiak zein Eusko Jaurlaritzak makroproiektu horien edapena lagundu dutela salatu dute. Araudi zehatza garatzea eskatu dute. Energia berriztagarrien edapen kontrolatu eta benetan jasangarri bat aurrera eraman ahal izateko. Mozketak iragarri ditu Renfek, Donostia Irun arteko trena etengo da abuztuan. Nazioartean, bero, ze berri dugu Uruguaien? Uruguaiko gobernuak indusketa gehiago eginen ditu diktaduran desagertutakoen aztarnen bila. Halaxe jakinarazi du Uruguaiko giza eskubideen erakunde nazionalak. Duela urtebete hasi zen dena, gorpuzki batzuk topatu zituzten 14. bataioia deiturikoan, eta berriki identifikatu dituzte. Amelia Sanjurjorenak dira. Paus honek memoria, egia eta justizia ekarri ditu lehen lerrora, amen eta senideen elkarteak aldarrikatu duenez. 14. bataioian aurkituriko 3. biktima da. Hurrengo pausua diote armadako material eta armamentu zerbitzuan bilatzea da. 300 Carlos eta Infierno Grande deituriko atxilotze zentro klandestinoek funtzionatu zuten lekuan, alegia. Jan Jarabek, Hego Amerikako Nazio Batuen erakundeko buruak, Sanjurjoren agerpenarekin Uruguaiko estatuari dei egin dio eta trantsizioaren justiziaren alde agertu da. Bestela, esan da, Uruguaiko gobernua animatu du bilaketan eta identifikazioan jarrai dezan. Jaraben hitzetan desagerpenak ez dira iraganeko kontua eta gizateriaren aurkako etengabeko krimena direla gogorarazi du. Gizarte osoarengan aztarna ezabaezinak uzten dituena. Uruguaiko presidente ohiak, Jose Mujikak ere hitz egin du gaiaren inguruan, zerbait dakiten horiei hitz egiteko eskatu die, informazioa ate azpitik pasatu nahi badute ere berori egiteko aldarrikapena luzatu du. Eska daitekeen gutxienekoa bere hitzetan. Erlojua aurrerantz doala dio, dakitenak badoazela, gutxika eta noski gertatutakoa horrek gertatutakoa argitzea zailtzen du. Kiroletan, Jokin Altuna izan da garaie buruzburuko txapelketan 22 irabazi dio Unai Lasori.
batzuk egin ditu Lasok, bostero eritsi da baina ezin izan du emaitza txukundu. Hirugarren titulua du Jokin Altunak buruz buru. 28 urte bete berriak, ondobidean gaurkoa ez da amezketararen azkena izango. Espainiako poliziak indargorri zale taldeko kide bat atxilotu du gaur goizean. Gorroto delitua leporatzen diote zale taldearen sare sozialetan futbolari israeldar baten inguruan argitaratutako mezuagatik. Urrian, Granada taldearen aurkako partida jokatu behar zuen Osasunak Sadarren, eta talde horretako jokalari Sean Weismanen inguruko mezua jarri zuten indargorriren sareetan. Gaur bertan utzi dute aske atxilotutako kidea. Gastronomiara goaz orain, pintxoak tabernetako jakizati txikiak dira, edariarekin batera bizpahiru mokadutan hartzekoak. Azken urteotan garapen handia izan dute euskal sukaldaritza berriaren oinarri nagusietakoa bihurtuz, eta euskal gastronomian gehien esportatzen den jaki edo ideia izanik. Araban, jaki hau ez gozatzeko Arabako pintxoaren astea antolatu dute. Martxan da Arabako pintxoaren astea. Lurralde osoko 28 ostalaritza lokalen arteko lehia jokatuko da astelena eta igandea bitartean. Horietako 8 aukeratuko ditu epaimahaiak, final handira sailkatuko direnak. Originaltasuna eta teknika, ekoizlea eta estetika, bideragarritasuna eta balio gastronomikoak izango dira epaileek kontuan hartu beharko dituzten irizpideak. Epaimahaiak hautatutakoekin batera, herri bozketan babes handiena jasotako pintxoa ere finalista izango da. Aurten gainera, berrikuntza bezala, bozketa prozesuan parte hartzen dutenen artean sari bat banatuko da zozketa bidez. Final handia ekainaren 11an izango da. Pintxoa zuzenean prestatu beharko dute sailkatutako sukaldariek. Horien artean, 3 sari banatuko ditu epaimahaiak, urrezko, zilarrezko eta brontzezko pintxo sariak hain zuzen. Honekin batera, sari berezi bat banatuko da ere. Pintxo herrikoia bezala hautatuta ateratzen den mokaduarentzat izango dena. Arabako pintxorik hoberenak dastatu ahal izango ditugu pintxoaren astearen edizio berriarekin ekainaren 9 arte. Urmuga Kultur Elkarteak duela 5 urte ekin zio musika emanaldiak eta hemendik 2 aldiak uztartzen dituen ekinaldi sorta antolatzeari eta 2 aldiren ostean ekitaldi laburragoak txandakatzen hasi zen Urmugaren urtanta. Aurten bada xumeagoa tokatzen da tantatxoa, baina bere txikian ederra, berezia, originala eta magikoa izango da. Nestor Basterretxeari egingo diote gorazarre artistaren jaiotzaren 100. urteurrenaren harira. Izango Urmuga osua, Urmugaren urtanta baizik, astebetez ibiliko gera Euskal Herrian zehar 4 lekutan bereziki. Eskaintzera goazena ere gauza gure ustez berezi eta ederra izango da. Hau da, egingo ditugun 4 ekitaldietatik 2etan eskainiko dugu ikuskari berri bat sortua taldetxo batekin, talde multidisziplinar batekin. Ederra da ikustezinen besarkadetan daudelako egirik handienak, irrizailenak eta gardenenak. Biotzaren abar. Bihar izango dira salgai Zetak taldearen Mito Aroa ikuskizunaren sarrerak. Peio Reparaz Zetak taldeko kidearekin bildu da Maika Telebista. Zetak taldeak aurten bere 5. urteurrena ospatuko du. Peio Reparazen eskutik sortutako euskarazko musika elektronikoko proiektua da. Bendetarekin bere aurreko proiektuarekin urte arrakastatsuak igaro ondoren, musikari nafarrak taldea utzi eta konbo berri bat sortzea erabaki zuen. Musika elektronikoko proiektu berri batekin erregistroz erabat aldatuz. Gaurkoan Peiorekin hitz egiteko aukera izan dugu. Haien sare sozialetan iragarri berri duten sorpresa ezagutu ahal izateko. Mito Aroa showa. Mito Aroa da showaren
izena eta mitologiak izango du. Horre presentzia garrantzitsua. Aztilenetik gatoz, zetaken partikulartasunaren bilaketa prozesu, 5 urteko prozesu horretatik gatoz, eta hori ondo islatzeko egun horretan, eta Nafar eta Euskal iruditeria herrikoiaren topaketa moduko bat izan nahi duen horretan, gurekin momentuz konfirmatu ditzakegunak behintzat, dira Altsasuko Momoxorroak, Unenuko Momoxorroak, Arbizukoak ere, Lantzetik gurekin egongo dira, etorriko dira, Iturendik ere, Zubietatik ere, Tuteratik ere, hau guztiak oso agente garrantzitsuak direla ulertzeko geure imaginarioa, geure mitologia eta geure erlijio zarraren topaketa historiko moduko bat sortzea dugu amets, eta nik uste dut oso erronka ambiziosoa dela, hori dena Nafarroarenan egitea, eta orduan nik uste dut parte hartzaile guztiarekin gauza ederra sortzera goazela uste dut, hortan sinisten dut. Kontzertua egiteko Nafarroarena aukeratzea ez da ausazko erabakia izan. Peiok ondo kontatzen digun bezala, Ahaztilen oso disko nafarra da, eta merezi zuen horrelako leku bat. Ahaztilen oso disko nafarra den horretan, kontzeptualki zentzua zuela, Nafarroa nahi genuen, eta egia da geure zalegoaren babesa handia jaso dugu azken garaian, eta horrek eman digu pixka bultzada erabaki handi hori hartzera bidean, ez? Nafarroarena, eta nik uste dut naturala izan dela, guk geuk ere erronkak maite ditugu, geure lantaldeak ametsak ditu, oso jende gaztea dago lantaldean, indartsu, gogoz, ilusioz lan egiten dugu, eta testu inguru horretan olako zerbait jartzea geure agendan, geure kalendarioan, eta geure rekurso guztiak alako batez egun bakar batean enfokatuta aktibatzea, nik uste dut gauza ederra dela, eta ikaragarri motibatu gaituen zerbait dela ez. Peiok mitologiarekin duen konexio berezia azpimarratu nahi izan du. Oso pertsona eszeptikoa naiz, dena zalantzan jartzea gustatzen zait, radikalki razionala naiz, baina adibidez Aralarko Dama bezalako abesti bat idatzi nuenean, Oliburdea jartzen zitzaidan ez, emozionatu egiten nintzen ez, mitologiarekin jokatuz. Eta ordan badago hor zerbait pizten duena Nafarrongan, Euskaldunongan zerbait ez, pizten duela emozio bat edo beste, badago ez, eta ordan hori are gehiago esploratu nahi dut. Eta bai, hau da geure erlijio zerra, gerora noski, ez da bertako erlijio hegemonikoa izan, azken mendetan, eta modu batera edo bestera pixkat pelikulan sartzagatik eta kontzeptuari buelta bat ematearren guk ulertu nahi dugu badela hau berriz geure erlijio zarraren sinisdunon topaketa moduko bat. 10.000 sarrera baino gehiago daude salgai, naiz eta batzuk jada Ahaztilen turrean joateagatik sarrerak aurretik erosteko privilegioa izan duten. Taldearen ibilbideak gora berez beterikoa izan da. Showa egiteko momentu aproposa dela uste du Peiok, egiten duten guztia gogorarazteko. Bai, nik uste dut egin dugula ibilbide bat nahiko kuriosoa, nahiko naturala ere, baina gora berazko izan dituena, estilistikoki eta soinu identitatea ere diokokinez bilaketa prozesu handia gauzatu dugu, kontzeptualki ere, partikulararen bilaketa horretan, generikotasuna baztertzera bidean, eta nik uste dut ariketa guzti hau konsolidatzeko egun interesgarria eta dara interesgarria dela hau, ez? 5 urte bete ditu proiektuak, eta proiektuak halako batez aurkitu du zerbait. Hori sentitzen dut nik Ahaztilenekin. Zetakek zerbait aurkitu du hasieratik, ez, musika elektronikoa, agian estilo horretan eta sonoritate horrekin etzen Euskal Herrian jorratzen, ez, baina beti ere prozesuak aurrera egin du eta sensazioa, norabaitera heldugaren sensazioa oraintxe bizi izan dugu, ez, Ahaztilenekin. Orduan, Ahaztilen materializatu eta gero, eta justo proiektua 5 urte betetzen dituenean, nik uste badela momentua segundu batez gelditzeko, atzera begiratzeko eta ospatzeko bizi izan dugun hori, eta ospatzeko ere aurkitu dugun leku hori, ez, zetak musika elektronikoa. Beraz, Zetakek bere unerik gorena ospatuko du urtarrilaren 4ean, publiko zabal batera irekita dagoen kontzertu berezi horretan. Agian Euskal Autonomia Erkidegotik eta Ipar Euskal Herriko segun zein lekutik datorrenarentzat, agian nafartarra ez den horri eskainiko dio zalantza pixka bat ere, ez? Zalantzaz ari gara, asko aldarrikatzen dugu hori azken diskoan, eta horiei ojala pixka bat burura etortzea ez al naiz nafarra ni ere pixka bat, ez? Ez du inork oroitzen noiz begiztatu ziren azken aldiz. Ohitura berriak iritsi ziren, geure lurrak betirako aldatuz. Orain, gure unea iritsi da.
Gure etxean Hamaika Telebistan ekoiztutako programei dagokionez gogoan izan, asteazken honetan geltokian saio berri bat izango dugula, ez galdu. Datorren geltokian, kirola, isialdia eta natura uztartuko ditugu. Mugitu, abentura, ekimenaren bitartez. Gure landa eremuak dauzkan potentzialidadeak ikusi eta kirola gure bizitzan daukan garrantzia aztertuko dugu. Amaierara heldu gara, badakizu informazio gehiagorako sartu hamaika.eusen edo kuskuxatu gure sare sozialak. Bengoren azken abestiarekin, beste behin abestiarekin, agurtuko gara, bihar arte. Leiotik mundua Tazen bat gau Horeta ibeira zuretzat idazte Esan ezken itxunitzak esate Zurekin beste behin Entzungo nazula pentsatu Zurekin nabil beste Tazen bat gau Horeta ibeira zuretzat idazte Esan ezken itxunitzak esate Zurekin beste behin Entzungo nazula pentsatu Zurekin nabil beste behin Zenbat gau Taksi barrun bakarrik oroitzen Minutuak Segundutan Tani gora begira pentsatzen Nabilerako begirada galdu baten doinuak Hiriko errepidietan Leiotik begira Begirada baten menpe harima Egun asnatzen Bidesarei dagokionez, behi 657 errepidean, Leioan herri guztiek itxita jarraituko dute, kainaren 6 arte, ostegunera arte, gaueko 11:00 goizeko 6:00 arte. Eta behi 32 errepidean, Busturi eta Murueta artean, Bermeorako noranzkoko erraia, eten egingo da semaforoek araututako txandakako pasabidearekin, gaurtik ekainaren 9 arte. Gainera, N 654 errepidean, Euba, Amoribe eta Etxanon, txandakako errei bat itxiko da semaforoen bidez gaur gauean eta bihar aste artean goizeko 10:00 6:00 bitartean. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian.